Kaixo, ni Aitane naiz eta Momo liburua aurkeztuko dizuet. Liburu hau Michael Endek idatzi zuen, aur eta fantasiazko idazle alemaniarra zen. Beste autorek bezala Momo liburuaz gain beste liburu batzuk idatzi zituen. Momo liburuan gai ezberdinak aipatzen dira. Denboraren kontzeptua azaltzen da, adibidez. Adiskidetasunaz hitz egiten da. Haungrisek gizakiei engainatu nahi dute beraien denbora lortu al izateko. Liburua gauza simpleak balioan jartzea erakusten digu. Liburua kontatzen du Momo izeneko neska txiki bat ez da jende gehiena bezalakoa. Besteei entzuten eta laguntzen dakielako. Haungrisek jendearen denbora lapurtzen hasten dira. Momo eta bere lagunek jendeari lagundu nahi diete. Liburu hau hiru zatitan laburtuta dago. Lehen zatian Momo eta bere lagunen deskribapena agertzen da. Bigarren zatian Haungrisek jendearen aurrean agertzen direnean handik aurrera hasten da. Eta azken zatia hirugarrena Momoren eta bere lagunen bizitzaz hitz egiten da. Liburu hau zati batzuetan gustatu zait, baina beste batzuetan ez. Zati batzuetan gustatu zait liburua originala izan delako. Baina beste zatietan ez zait asko gustatu ez dudalako ulertu. Liburuan agertzen diren pertsonaiak ondo landuta daude iruditzen zait. Bere nortasuna propioa dutelako. Agur!